Eta gero zu Durangora zatoz bizizatera, ez da, eskontzen zarenien. Bai, Nor zatoz, zemat urterekin ero. horta zazpiaz. Eta Durangora nora, Baramotx, Aramotzera, ez da. Bai. Eta ze bihar egiten duzuk eta zure gizonak? Ze bihar? hain zinen izan. Baina nonek eban biherra aitek. Aitek nonek eban biherra. Aitek, mazarri zen. Ez, nire aite. Zure aitek... Eusebio. Jalan tallarrien. Nun. Algo de esto, ¿cómo se llamaba aquello? Lehenengo baldozer izan bezan egon. Baldos izan, izan dutzen biderazko eukira eta berko izan ordu sartzen. Baina ostantzen ikemen tallarrien. Zailarria. Eta zuk? Nik etxien. Etzin baino ez? Etxien mingo ez. Gero eta bizaten biharrik niri. Eta nun? Ezoietan, la limpieza. Orduan garbitasuna egiten zuen. Arlan galditu nintzen umediaz. Dainen bihar nurrena. Nurren ninen bihar, mini horre datateko. Eta jesuitetan egin zenun biharra, ez da? Jubilatu arte.